Zumaialdera gerturatuko gara, izan ere Pitbull arrazako txakur batek kosk egin dio 10 urteko haur bati. Joan den igandean gertatu zen. Mutila bere etxeko baratzean zen, jolasten eta bat-batean txakurra gainera etorri zitzaion. Jaberekin elkartu gara eta hauxe kontatu digu. Josu, kontaidazu, igandean ze gertatu zen hemen, baratza hontan? Bueno, hemen egon lanian, nire lagun batekin, makinakin, eta gorka etorri zan, bere umiakin nik enion ikusi bidetikan jeizten. Baina, hor ikusten zuen baia hortan, ateazun burua, eta esan zin, arratsaldeon Josu da, arratsaldeon. Da ni hemen egon barruan, bi txakurrakin suelto, baina nire resinto barruan. Eta ikuste zuen bezala atiak seguru badaka hor, eta nire faioa izan zan, seguru hori jarrita ezotia, eta txakurrak ikusi honian behai, atea juntzian, hau nik itxita eukiezkeo, letzan pasako, baina laguna juntzan kotxa gauzaten bila daztuintze honiztia, gure faioa izan zen, da zeintzun, irekintzun, horrela, hemen txeia umia hemen zehon, atian, pare-parean, ez da izeitezun umiak hemen, baina jatapuliak hasi zan umia, eta hemen txarrapatu zion, eta, beha kontatzeunez, ni 2 segundu izan zen, ze, klaro, dakizuen bezala hor barruan neon, da etzin eman denboa ikusteko, zertan nahi zan. Torren nitzaneako, txakurrak sekan, zuderatik helduta mutila, eta atzeat iranean, soltasun da denun odoli ikusi, da denun ezerra ikusi. Eta aita oso historiko jarri zan, ni egiten hoxe, nire falioa izan zala hori. Irekita izatea, Irekita izatea. Jende ez ezagun asko etorri dala honea. Honea etorria municipalak, ertzainak, txakurrak ez dituzte zerta ezautzen, da txakurrak behai ez diote zer egiten. Txakurrak ona dira. Txakurra beko nahi, baina nik ez dakit behai zertakoak nahi beste amorru. Nien honian ezin de kontrolau zeiteuen behaieke. Eta badakizu nola dagoen umea? Bai, umia, eske gauza da, guendala 4 egunen hortzakaintzon egunean, esan zin, 3 zulos eskala, 3 zentimetrokoak, baruraka, eta bastonzilloa sartzitzakola barruan. Guendala 2 egun, esatezin, urrengo egunean josi bertziotela. Eta josi, egun igualian itobe, normalian, da orduan ja enitzan fiatzen esatezin gauzetaz. Eta azkenengo egunean esan zin, azala bakarri sekala. Ni gauza ez dut informe medikoik ikusi da ez dut ezerre. Guain, txakurrak heldu ziola, bale. Baina altzala, inbeste bide batetik gauzare hori argi zion. Denuntzia berrian, da horrelako paketia sartu berrian. Baina, Ze paketea daukazu? 1.500 eurotik 15.000 eurokoa. Eta etxe normal eritzen. Adibidez, guantxo gertadana donostikoakin, hor ikuste adibidez beste bide bat badagoela gauzak konpontzeko. Gau jendeak ez zuen salaketari jarri, hori da desberdintasun. Hori da gauza. Eta hemen bai, aparte, jendeak esan dituen gezurrak, basura botatzea jute zanean jendia, txakurra beti zaunkan egote zala, eta gezurra da hori, txakurra beti hemen egon da, eta jende ez ezagun nahi, hoxe ite jola zaunka etortzea nahi. Baina ikuste zuen bezala hemen barruan txakurrak zaitzeko hau, da nik hori ezin dut ebitau. Hala ere, badakizu gertatu zana oso larria dela, ez? Gertatu zana oso larria dela, eta nik esan nion aurrenengo gauza, bere umian zea izango zala, bere umian osasuna, eta ni nahi nula zala, bintzat denuntzi gabe, baina txakurra eraman bertzan lekura eraman, aurrena bere semian segurtasuna zehatzeko, analiziak ime bertzizkio eta aurrena bere semiena, baina gero ja aparte nahi sartu iten marroia sartzia, ostia, hori ja bere erabakia izan da. Zer modu zaude? Hundido, gaizki. Ze herrian aurrean gaizki, nire aurrean gaizki, da gaina lanian geudela, da deskuido txiki bat, baina baitu, ze pasadan. Txakur arriskutsuek egindako erasoak guztion ahoan daude azken egun hauetan. Lehenengoa Donostiako Kontxan gertatu zen eta bigarrena hemen Oikia auzoan. Kasu honetan biktima 10 urteko umea izan da. Zumaiatik Marta Elbira, Euskal Herria zuzenean.